Agur terdi ikusentzuleok, Kantabrian gara gaur, Castro Urdialezen eta CaixaBank bandera izango dugu hemen jokoan. Gogoratu, Urdaibai dela Euskolabel Ligako errege denboraldi honetan ere, joan zen urteko bidetik, 117 puntu eta jokatutako 10 estropadetan 8 garaipen. Bigarren zierbena, 2 garaipen eta 106 puntu. Hirugarren posturako oso burruka polita dugu hemen Gipuzkoaren artean, Orio Donostiarra eta Hondarribia ikusi 2 puntuko tartetxoan, 6. Getaria eta gero 7. Ondarroa, jarraian Lekitxarra, Kabo, Kaiku, playoffeko postuan 11. San Pedro eta azken tokian Galiziako Bueu. Zaleak hemen, gaur Mariak hemen dagoen armailatxo hau nolabait erdian utzi du. Garai batean, gogoan izango zu, Mikel, gorri! Ete bete egin da. Zenbat aldatzen diren gauza. Pentsatzea ere, segundu bat, pentsatzea ere, Jose Luis Korta orain herriko trainerua salbatzera, berriro itzulita, 3. mailatik. Hori da, komeriak eta 3. mailan dela baita ere astillero laguntzen Jose Manuel Francisco, garai batean biak goiko muturrean ibilita. Eta orain nola itzuli diren, haien ibilbidean hain garrantzitsuak izan diren klubak laguntzera. Leial gainera, klubari, laguntzera. Aurrera eritz. Bai, baliteke lehenengo txanda hau pixka bat atzeratzea, hemen erdian bai gabiltza, argazkilarien untziaren helizean soka bat edo abest. Ara. Bueno. Egiten ari zaizkio bai laguntzea eta baite epaien zodiak ere, baina hori, baliteke hemen erdian ikusi, hemen erdian gaude, baliteke minutu batzuk atzeratzea lehenengo txandaren irtera. Atoian, aterako dute hortik, bai, ari dira. Kateatu dute? Bai, aterako dute askarrasko hortik. Zoian, garai batean, Miguel, lehen urten ikasi nuen hitza, Sagan ere bai remolkean, arrastaka ez. Oso biko maniobra itxasoan hemen, Bai. Bueno, Balenkaletik Kabo arituko da, 2. Bueu, 3. Kaiku eta 4. San Pedro, eta tarte honetan, ontziak aurkeztuko ditugu behar den bezala, Ibon. Bai, Kabo lehenbiziko kaletik, eta hemen urte oso nari da Diego Suarez arraulari guzti estropadak ematen. Sorpresari, Gabriel Arco sartu da, eta Juan González, Abuin 3. 5. Roberto Fernández 4. tosta estriborrean, Mario Fajardo, behar bada ipagarriena, gaur, larun bateko estropada, patrolianetan Martin Leborani eman diola, Diego Suarez prestatzaileak. Boube eta kanpoan, gehienetan barruan ikusten dugu, bai? Lojo hor erabat asentatuta, Mikel, duela 20 urte bezala Hondarribian bandera irabazi zutenean. Eta gainera azpimarratu behar da, beti ez dela Kabon aritu, etorri zela, goruntz eta egin zuela demoraldi bat non eta hemen, Lamarinera. Bai. Bueno, hemen Bueu, hemen aldaketa gehiago bai, baina beste aste batzutan, baina gutxiago, esango nuke. Baborrean Palmiro eta Dominguez sartuta Sergio Perezen eta Andres Gonzalezen tosta aldaketa etorri da, Renkari lanetan gaur, Andres González, Alejandro Rodríguez sartu da estribor 4. Normalki iruditzen zait estropada bat jokatzen du, honek astebuka ero eta Oscar Martínez eraman du. 5. tostara. Eta hemen Kaiku eta Txopan herriko semea Jimeno. Bai jauna, Iker Jimeno, eta esango nuke nola baitere hor Ziaboga estribortik hartu ezkerostik, elortik asentatu duela kuadrilla, esate bateko estriborra. Crespo, Gutierrez, Repeto, Camacho, David Nunet, Daniel García, horrez dago sorpresarik. Eta Baborrean ere, gaur Ander Bilbao, 2. ekarri du, Oliban Lehorrean utzita, Marke Lortzarentzat, txanda. Hemen ikusten duguna, San Pedrotan, begira, Mikel Txintxurretan ketik, aurten lehenbiziko aldiz, nire ustez, Martin Rekondorekin, tosta trokatu du, aurrekalari gaur, Aimar Santiago, eta estriborranketik Aitor Iruin. Aurrekalari ikusi izan dugu. Pedia, askotan ikusi dugu hor espaldan, eta gaur espaldatik. Pedia, Kantabriarra, hau ere. Bai, Pedreñakoa. Nik ez esango nuke, iruditzen zait, nabarmen, azken estropadetan ja, entrenatzailearen burua, Asier Carballedaren burua, ez dagoela ligako estropada puntual hauetan, banakak hartutako hauetan, baizik eta etorriko den hori
prestatzeko, ja bera martxan ari dela. Esango dizu, Mikel, aspaldi egonez, grabatzera egonez geroztik, itzegin gabe Karbaliarekin, gaur topo, portuan eta zer da, playoff aipatu dut. Dagoeneko kaldetzen hasi gabe, prestaketak eta hortara doazen, beraien buruan dagoeneko hori sartua dago. Normala da. Eta San Pedro hortxe dago, zelkapenen 11. lekuan, 25 punturekin, baina trenerua azkar jarri izan du horten, Bai. San Pedroren bertsiorik onena playoff batean gerra asko emateko da. Bai. Inork ez dezala, ilkanpaia aurretik. Ez da gutxiagorik. Ez da gutxiagorik. Eta beste datu bat horrekin lotuta. Playofferako gaur berriro danborra fuerte jo duena San Juan ontzia izan da. Zumaia, barkatu, Orion, erlojupeko lanean, garaipen nabarmena. Bigarrenari, arkoteri, 28 segundu atera dizkio erlojupeko lanean San Juanek. Aurrekoan banderak ies egin zion, Santurtzi lortu zuen garaipena, gutxi gaitik, baina zer denborarekin, Mikel? 19:44. Esango dizut, batetik... Arkotek 20 eta 23. Biak iruditz eskit, batetik 28 segundu esan duzunean, haze bentaja. Baina, 20 minututik bera, ia marea puntantzen, Ados, oraindik ez dute dene gesten, Gaur barkoz 20 minututik. Hirugarren Zumaia izan da Orioko erlojupekoan, laugarren Santurtzi, bosgarren Lapurdi. Eta zelkapen nagusian, San Juanek 107 puntu ditu, bigarren Zumaia 83kin, baina playofferako izena eman gabe daude, hirugarren Arkote 82rekin, beraz, playoffeko postua San Juan eta Arkoteren zatune honetan, eta Arkotek gero, laugarren den Lapurdiri, 4 puntutxo eta Santurtziri 5. Gero Zarauz legoke zelkapenean 6garren. Eta beste datu bat, gaur Orion erlojupeko lanean, azken biak Kantabriako Kamargo eta Pedreña izan dira. Bai? Kamargo 11garren eta Pedreña 12garren. Bueno, lankidok eta momentuz solventatu dugu ontziaren afera, baina orain gurutze horreko ontzi badago estropara eremu erdian eta lasaitasun osoarekin gainera, eta beraz horrekin ere, beste atzeraldi bat. Suposatu nahi dut bestaldera joango dela eta poliki doala olatuak ez egiteko, ez da, Jon? Bai, baina suposatzen da, ontzi hori edo geldirik egoteko, edo larrialdi kasuan ikeragarri azkarri biltzeko dagoela. Bai. Ez garai hontan estropa eremua zeharkatzeko. Bueno, itxasoko kontu. Itxasoa, ez da erruduna, Marinelaren kontua da. Urteroko esan beharko dugu, errepideko aplikatu. Bai, hori da. Kaiku orain. Begira, orain Mikel, ekarri aldia. Bai, ziatu eta pixka Beira. atzean, bai. Bere ala, prest irterari ekiteko. Lehen kaletik Cabo da Cruz, bigarrenetik Bueu, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik San Pedro. Nabarmen, gero baino gero, errezaka handiago hemen. Bueno, nik uste estropada eremua balekotzat hartu beharko genukelaia, eta dida batean izango ditugula Eusko Labeligako lehen lagontzi hauek lanea. Bien bitartean, Castroko Brazomar ondartza, multzo ederrarekin, eta han aurrean dagoen belardi eder horretan, Kotolino puntan ere, ikusten dugu, jende mordoska. Giro dago, Bai. Begira egoteko, ikus mirarako. Bueno, zenbat hobeto jarriko dituzte, Mikel? Txukun daude, txukun xamar daude. Bandera txuria gora. Gorri, bai berdea! Ea ba. Gira zer esan digun, bitzi zer esan digun estudiok, korronte handia da bilela, laugarren kalean. Teratzeko kontra bezala. Bai, lehenengo luzean, sufritzeko, haue gainera, hirugarrengoa ere badute, eta orduan ikoitza izango da, sufrikario. Bueno, Cabo eta Bueu, eta Kaiku bera ere bai, eta San Pedro ere irtera ere, laugarren kale horretatik, nahiko egokia. Eusten.
Ander Bilbao bigarren tostan kaikun, laugarrengoan aritu zen. Aitzea, 11 kilometro orduko orain, Begira, parreki aldeko ikutuarekin. Kel detalle txiki bat ikusi dut, kaikuko traineruan ea ikusteko modua daukagun, beste estropadetan ez bezala, ziabogetan ez kateatzeko, karelean, zera jarri dio, kertenantzeko bat, ea ikusten dugun gero, kaikuko ababorreko karelean. Ikusirik zehara ez usan dituzten ziabogetan eta bat. Bueno, kaiku buruan kokatu da. Hemen Cabo da Cruz. Estira final. Legoran. Estira final. Bueno, Orion egin du, bere ibilbidean beste ikasketa bat, ez? Eta orain herrira huelta. Begira, Mikel, usten alduzu, Kevin horrekalaria, Kevin Eltza bai. Hori da, horrek usten da, toletaren aurreko alderdian, luzakin bat, zertako, ziaboako garaian, arraunlariak, brankariak, arrauna pasatzen duenean, kareletik kanpora, atera ez dadin, hor sortzen den angeluan, baliza sartu daiteke. Ez da tontokeria, Ez, gertatu izan da hori. San Pedro kiru segunduko galera orain. Eta beste 800 metro falta balizara iristeko. Bueu ikusten dugu, lehiakor, nola ospatu zuten, 11. postua hauek, azken asteburuan. Ara, begira, begira, San Pedro Boskarren kalera, etzait iruditzen hori kasualitatea denik. Seguru ez. Zango dut laugarren aldiz edo, Maria bizitan gabiltza, eta azpikoak konturatzerako treneruak mugitu egiten ditu. Zemat misterio itxasoak, Dena da, misterio. Asko ibili arren, beti ikasteko zerbait. Urteroko komentarioak dira, baina arrantzale zaharri, bizitza osoa hemen edo zein tokitan. Maria bizitan, beruna bota, beruna, eta itxasoak beruna, eraman egiten. Eta horrelako tokitan, jokatzen dira estropadak. Horrela da, kirola, baina jakin behar dugu non gabiltzan. Oso urrutira San Pedro, begira, zetarte da. Begira, Cabo orain, kaikuren parera joan da. Bueu erdibidean, eta San Pedro atzetik. Jimeno. Bakaian Castroko beste azken boladako patroi ospetsua, Cristian Garma ikusi dut, eta zemuz joan ziren gauzak aurreko asteburuan, ikaragarria. Hildako arraunlariaren ontzian bera patroi, ikaragarria izan zela, eta asko estimatzen zutela, mutila, gizona 71 bat urteko arraunlaria telitu, jatorra, eta kolpe izugarriaren. Izugarrizko alegina egin zutela, ere honera pisteko alegin horretan, baina ezin. Gizona triste. Eta Zimel, oso forma honean irutu zaitu. Oso fin dagoela. Bai, oso fin. Ikusten alduzu, San Pedro. Bai. Askotan, hau ikustean kaldera da. Propio edo eraman da. Nik esan behar banu, eraman da. Are gehiago, Andre Astudillo entzun ondoren. Bueno, Kaiku eta Cabo ditu gaurretik. Bueu, 4 segunduko galera. San Pedro 7 eta 1 metro pasatxo. Ziaboga egiten. Cabo ilusiona, Bai? Normalean kosta egiten zaio, Koarela honi erritmo hona hartzea, baina gaur txukunari dira. Ea, amarrekoa, Kevin Bira prest, Iago ere bai. Joan da. Cabo pasa. Bai. Castro... Trabeskatu gabe sartu dio, baina bai. Ondo Begira, Bueu oso ondo. Ongi. Eta San Pedro hainbestea. Bai, gainera oso zabaletin nola datorren. Bai. Trabeska sartzeko aukera gehiago, Toledo. Bueno, gurutzatuta hartutako demorak hauek. Cabok 5 eta 21, Kaikuk 5 eta 22, Bueuk 5 eta 26, San Pedrok
5:11, orain bigarren luzearen hasieran, Kabo eta Kaiku parean, Irura Bueu eta Urrutitxo San Pedro, 8-9 segunduko galerarek. Eta begira, Mikel, Kaboren denbora, ligako treneru kapalenak izanagatik 5 minutu eta 20 segundo. Hori ikeragarri da. Bai. Eta aize gutxi da bil. Eta aparteko itxasorik ez, gaur hemen badakigu. Zer da bilen? Azpikoa. Azpiko hori aurre egiteko, ze behar da Ibon? Egurra, eta indarra. Hori da. Blokea eta denak. Kaiku Kabori orain bi. Señores, no empezar a correr ahora. Etxeko patroia dute, hori ere izango da, laguntzatxoa. Sestao kuenta. Martin Lebona, zer esan duen, ez azteko presak. Eta señores, bialdiz, señoreska, tratamendua. Bueno, aldatu dira kontuak ederki, Atzean, Bueu eta San Pedro, estropada zatituta. Aira bat. Aurretik bi eta zailkapeneko zuloan dauden beste biak. Azken postua saiesteko gogoz, gaurkoan ere. Hirugarren kalera, San Pedro Estrigorrera, zabalatera eta. Bueno, Kabo segundutxo batera hurbildu da, Kabo eta Kaikuren artekoa polita doa baita ere. Begira, Mikel, joera, hau ez da kasualitatea. 4 ontzitatik, 3 kalez kanpote 3 Estrigorrera. Aizea handik sartzen da. Bai. Begira Kaiku. Aurra libre, kanpoan. Kaiku. Hauek ere luze, begira, Sergio Gartzia beste veteranoa. Bai. Alfaia, 3. Hau ere, Alfaia, arrontzaleok ezautuko duzue, Urdaiberekin dena irabazitako gizona, eta jaiotzaz, Bueuko semea. Hau, tiranen ere saltzen aritu, Mikel? Bai, ibili da, bai, baina ere momentu garrantzitsuena Bermeota. Bai. Atento en este. Salta. Domina. Bueno, Kabo, Abiadura berean. Kaikurekin. 4 ontziak, Bai, Barrurantz esate baterako, Kabok eta Kaiku txikizioan nolabait kanporantz egin dute. Bueu eta San Pedrorekin. bai, izan daiteke Bueuk Ziabogan 5 galera zuela eta orain 9, eta San Pedrok 9 terdi eta orain 12. Kabok pekatua maniobran egin du. Begira lotuta, aurrekalaria, Iago Davila. Bestea ikusten dena hor. Detaile asko ikusten baita. Kabon, estrapua bakoitzak batzuk nailonezkoa, beste lakainezkoa, zenbait entrenatzaileek libre usten diote arraunlariei. Beste batzuk ez, Beste batzuk ez. Imposizioa erabatekoa. Lege zarrekoak. Nailonak eta horiek, fuera. Gaur egun, bueno, jakin barko, garai baten erabat lakainezkoak ibiltzen ziren, gero nailona etorri zen, hibridoak ere bai, bolara batean, baina hor plastikoa ez da sartu horrein, nailona bai, teknikoki plastikoa den edo ez den. Ara, mesua orantxe jaso dugu, Kamargo eta Pedreñak ez dute pixua eman hori jon eta deskalifikatuak izan dira. 0 puntu. Treneruak, Bai. Ez da bazpaldi gertatu alakorik, Pisa final. Ara ba. Eso es, señores. Domina ahora. Vai fácil. Dale. Vai fácil. Atrás. Salta. Bueno, hemen dira ba. Bai, Kabo, Luzeago tostaren bat aurretik, baina aurreko maniobran bai, eta azkarrago sartu. Fin ibili. Olatuan Abiaduran, sartu da, abiaduran. Olatuan da zuloan. Hobeto orain, Kaiku maniobra polita, Bai, hobea. baina motelago, orain San irteeran, Pedro ere olatuan. aurrekalaria azkar jarri da. Olaintxe, Txekiarekin. Bueu,
Istu hartuta. Bueno, bademorak hauesek, lan erditan, Kabo 10:25, Kaiku 10:27, Bueuk 10:27, San Pedrok 10:28. Brankaz orain Kabok, Kaikuri 2. Aquí somos más rápidos. Kaiku arraunean, Kaiku barka, Kabo luzeago hori nahiz ikusten, presa gutxiago horrekin bezala, Kaiku baino. Erne, San Pedro, Sigue remando, amor eman gabe, Bueu pixka bat ahultzen edo, eta harrapatu egin du San Pedrok Galizia kontzia. 35 palada, eskaz, Kabo. Ahora, señores. Bueno, jarraitu behar du San Pedroren enfilazioak eta gauzak, Lehenozko eraman du. Ea, Kaiku. Iru. Ritmoan antzeko, 34 para tarde. Estírate. Estira. Ahora empezamos a saltar. Muy atentos. Patroiak, orain saltak hasiko dela, Untzian nola dio. Bi segundo hartu dizkio, hortxe. Harri gurtzea libratu horretik, ea orain. Orain, itxasorenen bata jasoko du Kaiku, Kabok. Dos de antes, señores. Arrobiko bostekin ari da gaur Kaiku, ditu zait, Bilbao eta Mentxaka, aukera eman dio Mentxakari. Txaka, aurten hasitakoa, Miguel? Joan zen urtean Deustu ibili zen utzita. Bilbao ez, Bilbao bi bandetatik aritzen da gainera, Bilbao badeko dutila dute. Mielgo erabat asentatuta. Bai. Borba horrean. Eta Makel elortza, hor ontzi erdian, Kamatxorekin batera. Gainera, egintzak galebiak hartuta, Eta ondo oso esan fin, da, eta Inigo fin. txardade gabe, Bai. Ibide luzea du. Ardurak hartzen eta ba. Bai. Eta beste arrobikoa, espalda estriborrean. Bai, baditu gehiago, Raju ere bai, hanketik eta ateratzen da, Zumbeltz gaur korrika ikusten dut. Bai. Bueno, ea hemen. Acabar. Bileiak segundo batean, Segundo aurreko eta batean, atzikoa. bai. Aizeak ere, zertxo bait gora, 12-13 kilometro orduko. ¡Ahí cogemos olas! Ara, Ara. ¡Sigue! Ahora Camacho, Loza. Ahora Xavi. nori eman abisua, hori indarra behar dena. Zaldi jendeari. Hori da. Camacho, Mielgo. Bosteun metro, oraindikan, Vuelve a mover. izugarrizko burruka, Kabo eta Kaikuren artean. Domina. Sitio. Harrigarria da, tosta lagunek, elkarri begiratu ere egin gabe askotan, nola mantentzen duten, Mikel, simetria eta paralelotasuna eta bar. Brankan jago tabila, hau ere, lehen aipatu dugu Lojo eta Alfaia, Euskal Herrian ere, ibilbidea egindako horregaria. Ai, zierbena. ¡Atrás! ¡Qué buen equipo! ¡Qué buen equipo! Posidaje. Bai, bizirik dago hortxe, bi segundoan, azkeneko 3-4 minutuan abiadura berean biontziak. Begira San Pedro, harrapatu du Bueu. Pasa ere bai. Baina begira, orain ondi doan, Bueno, lehen metro batzuk estriborrerago ibili da. lehen zierben aldera, esango dugu. Askotan begira, Bueu, San Pedro, lehenbiziko luzean, Bueurekiko 4 segundo galdu ditu. Orain, galdu alerik ez eta beharra da errekuperatu. Bueno, gaur biltzen ari dira. Hirugarren ziaboga egiteko, orain artean, estua doa, lehia. Eta begira, hasieran, segundu bat, bi, orain, Kabok lehenengo aldiz, Kaikuri 3, ontzi oso. Ahí va. Hogeita malau pala terdi. Fácil, cólgate. Atrás. Atrás. Ahí atrás. Eta hor dagoeneko Daniel Folgada eta ikusten zen, erio batean postura galduta eta askotan postura galduagatik arraunak egin dezala berela.
Balizak hor dituzte. ¡Entrador! Maiz. ¡Entrador! ¡Buena No hay mencheta! escapes al final. Aiketik hor zesta No hay escapes al final. aurreko bandan. Acaba. Acaba. Ea kabo. Acaba. Prepara. Aurretik hasiko dute. Erizua. Maniobra hori. Horri segitzeko. Zast. No parar. Bueno, lengua baino begira kaiku orain, Mikel. Saca. Trabestu gabe, bizkaitarra. Sartu eta orain komeniek. 16-10 kabok. Kaikuk 16-11. ¡Sigue! ¡Una! San Pedrotarrak. Salto. Segundutxo bat aurretik hasi da San Pedro. Ea maniobra nola bukatzen dute. Aimar Santiago. Itxiago, bizkorrago, galiziarrak, Eta ez? ateratzen, Parea. ateratzen, hortxe, Mikel. Bai, tosta bat. Kabok. 16-10, Kaikuk 16-11, San Pedrok 16-32, Gueuk 16-33, eta parekatuta, oso parekatuta, erabat, Kabo eta Kaiku aurretik, eta San Pedro eta Gueu atzetik. Libiarentzat oso garrantzitsua iruditzen zait, oraindik matematikoki ez dakigu zer gertatuko den, baina palizko play-off baterago, Miguel, Gueuri eta aurre hartzea. Bai, guztalian gehiago dela, nolabait ere, hori baina motivaziorik ez galtzeko, taldearen tentsio psikologikoari, emozionalari eusteko nahi baldin baduzu, oso garrantzitsua egiten zait, Gueuren aurretik ibiltzen. Oso mingarria litzateke San Pedro darrentzat, urrengo 3-4 estropada hauetan, Galiziaren atzetik ibiltzen. Oso. ¡Uno delante! ¡Carga talón! Bai, aurretik jarri da. Begira, olatua baborretik sartzen da. Une horretan, bai, begira, Jimenok bigarren kalera etorri da, hori eskatzen dio ontziak, baina orain zuzendu beharra eukiko du. Eta ni epailea banintz dagoeneko sartuan engoke hor, edo sartuko nintzateke hor tartean. San Pedro hartu dio segundutxoa Bueuri, eta ze burruka ikusi behar dugun Kaiku eta Kaboren artean. Ederra irudia, begira, brankaz, branka. Balantza hor, balantza Kaikuk. Hor. Begira, hori olatua da Leboran, begira. Ziabogatik aterata azkarrago etorri da Kaiku. Orain norabide aldatu du, ea orain. Prepara esta. Bai, begira. Kaboren unea, Atzetik aurrera etorri da. Orain, begira, Kaikuren kalean sartu da. Enfilazio ezberdinarekin. Begira, orain baborrera. Kaiku orain baborrera. Nabarmen izango nuke, Kabo asmatzen ari da azken 100 metro hauetan hobeto Galiziarra. Momentuak izaten dira baita ere, eta... Orain bere kalean da Jimeno, Begira, Bueu erori da. San Pedro Bueuri 5 segundo. Hori da, Bueuko mutilen aratzorik handien. Estropada oso luze gertatzen da kirolari hauentzat. Ze burruka. Ikeragarria, Mikel. Da eman egin behar, minutua falta. Bueno, hau erabakiko da olatu batekin, olatu batek erabakiko du. Olatuak edo, olatu gaineko lanak, hobetu esan da. Hori da. Oso polita, zen norgeia oka zorrotza. Kabo eta Kaiku eta Kabo da Cruz. Jimenoren enfilazioak nauka, ez dakit, arretu. Erabaki hartu du, baborrera joateko. Asmatu edo ezkero ikusiko dugu. Bueno, momentuz 2 segundo. Bai. Zenba vuelta, zenbat entrenamentu egin ote ditu Jimenok hemen. Hemen. Beste errekazulo bat bada, ondartzaren antxe, bai, ekialdetik.
Eusten dio Kaikuk, Ontzi erdi bat. Eta kabo bera ere orain baborrera. Begira olatu da kabo. Begira olatu da kabo. Begira olatu da kabo. Hartu du abiadura ederra. Hor segundore bat jana izango. Jandio. Eta segi. Ea orain olatu hori. Olatu bere, bai. Olatu hori da, bai. Olatu horrek eman dio abiadura. Arrapatu du eta pasare ingo du, Kabo ziztu bezian. Ea Kabo, ea Kaikuren erantzuna. Kabo, Kaiku. Eta Mikel nola joan diren, Nola joan diren, Nabarmen. Ibilbidea ikusteko izango da, 21, 12, 89 hartu diote behin-behineko denbora Kabori, Kaikuk 34 eunen gehiago. Eta San Pedro 3. postuan garbi dator euren aurretik. Ze txampa zoragarria eskaini diguten Kabok eta Kaikuk. Bai San Pedro 21 eta 41, 28 segundura. Bai Bueu 11 eta 48, 35 segundora. Cabo da Cruzek irabazi du txanda, behin-behineko errenta 34 eunen Kaikuri iragarkietara goaz. Eta gero, bigarren txanda, lehen kaletik Etaria, bigarrenetik Lekitxarra, hirugarrenetik Ondarroa, laugarrenetik Hondarribia. Arratsaldeon ikusentzuleok, Kantabrian gara Castro Urdialezen, gizonezkoen lehenengo txandan, CaixaBank banderaren bila azkarrena Kabo, 21 eta 12. Bigarren Kaiku 56 eunen izan dira, ontzi hauen artean, San Pedro 3. 28, gero Bueu 35. Eta hemen ontzien norabidea Ibon, azken luze horretan. Begira, ziagogatik atera eta Kaiku nolak errekuperatu dion, hortxe elkarri mokoka parean joan dira, eta ostera ere, baborrera Kaiku joan denean, norabide bera hartu du, berandu xago konturatu da, eta azkeneko unean, azkeneko 40 segunduan, hor norabidea nola baitere, oraindik ere gehiago markatu, olatu hartu, eta sartu di hortxe branka. Oso bonita, bai. Oso saio ederra, eskaini digutena. Aurrera eritz. Bai, eta saio horren inguruko galderak egingo dizkiogu Kaboko patroiari, Martín Leborán, parabén, zorionak. Muchas gracias. Bueno, cuéntanos, ¿cómo has vivido esos últimos metros a la par con Kaiku, los dos metiéndonos a babor, tú cogiendo una ola que os daba ventaja? No sé, cuéntanos. Pues con bastante tensión porque al final íbamos delante, se pusieron ellos delante y luego pues intentar decir lo que dices tú. Yo me fui a babor un poco buscando una ola y al final tuve que coger otra a estribor y bueno, al final fue la que nos dio ahí. Nada, ni un segundo, supongo que sería con Kaiku. Sí, son centésimas. ¿Por qué eso de ir hacia babor, sabiendo que tienes aquí la protección del muelle, por qué habéis decidido tirar para babor? Porque, bueno, la tanda que remaron las chicas de Cabo también ya nos dijeron, el bote se frenaba mucho aquí en el tramo final y entonces pues intentamos buscar algo diferente. Ya vimos que aquí también en el segundo largo ellos nos recortaron y nosotros intentamos buscar algo diferente para intentar que no nos frenara tanto aquí. Una última, Martín. ¿Por qué eso de llamarles señores a tus remeros? Pues no lo sé, la verdad. Fue desde muy pequeño cuando empecé en la trainera y pues quedó ahí lo de llamar señores y me sale solo ya. Parabén, Soriona, felicidades. Muchas gracias. Martín Leborán, eta guazen eskifaiekin, hemen da Getaria. Bueno, nobedade gutxi aipagarri zelaian hanketik baborrean eta estriborrean geizka gorostiagoa, bigarren tostara, Kastillo bigarrenetik hirugarrenera, eta hori ese Mikel gainerakoan, erraz ezagutzeko moduko. Hemen Lekitxarrak irudita. Kuadrilla, eta Lekitxarran. Elorri eta veteranoa. Elorri eta, hor hirugarren tostan, Erlantzere sartu da, egia karregiren jai, Jokin Urizar, estriborre espaldan, baborre espaldan Sánchez, eta amorrotu, hirugarren tosta baborrean. Hemen,
Ababorren hanketik kaltzakortak gaztea, ondarrutarren ontzia. Bai, jauna, eta horrek ekarri du, Asier Iruditaren nola baiteko aurreratzea, Babor espaldara, Elu hirugarrenean sartu da, eta estriborrean movimentu batzuk ere bai, Iñaki Rasti sartu, eta Iker Murriondo ekarri du 5. tostara. Bueno, eta Hondarribian egia zuri atxedena eman dio entrenatzailea. Bai, Olasko agagarroanketik, Kamarero 3. nik ez dut gogoan Fernando Ruiz, 4. Etxebeste 3. tostan jokatu ostean, pasaden astean berriro ere 5. Azurmendi 5. Beno, Mikel Orbañenoz, hortxe, kuadrilaren errendimenduan olabeit ere hobetu nahi. Bueno, bigarren txandako laguntziak prest, bandera txuriak gora, semaforoa, berdea! Aizerik ez, unetan begira. Ikusten ari gara 4. kale hori, ateratzeko, Mikel, ez dela ona edo denei asko kosta zaiela. Euskotren Ligan Tirani, Arrauni eta San Pedro hori ere bai. Ea Hondarribia, nola ateratzen den, 4. nola joaten den, hobeto esan da, 4. kale horretan. Kampo bat. Txanda polita da, Oso polita. Hondarribia koska bat gora gonoski, 88 puntu ditu, zalkapenean 5. eta 3. eta 4. hori eta Donostiarra 90ekin, urbi, 2 puntu. Eta itzara biltzen usten badidazu, poparean etortzeko lantzalari honak badira, Amun Arriz, Xagua, Unase Izagirre, Bai. Eta Ondarroan ere bai, Zela, nola ja, ezpa, bai. Horta biltzen ere agotenak onak. Kaleari eutxiz. Hondarribiak branka aurretik sartu du Bai. lehen minutuan. Hondarribia ikusi du San Pedro hori zer pasa zaion. Horentxe, kai aldera datoz, lehen txandan aritutako ontziak eta txalo batzuk bai. Bada, zerbait. Ez goi mailako Castro ura ikusten genuenean hemen, dana zutik eta horru bizian eta txalo sorta izugarriak izaten ziren orduan. Erne Lekitxarrak 3 segundoko galera du bigarren kaletik. Aztikoek pasa diguten iragarpenean, Miguel, itxasoko korrontea, gutxitan bezala, asteburu honetan ematen digu, ekialderantz. Eta ikusita San Pedro zer gertatu zaion, logika hori betetzen ari da. Alegia, korrontea nola baitere, Kantabriatik Bizkai aldera, Euskal Herri aldera tiratzen du. Hemen Hondarribia, eta ea, Orbañanoz jauna Mikel entzun behar dugu. Maravilla. A ver, erditik, Hartutako norabidearekin konforme, Orbañano. Kale erditik, Earki. Ze patxararekin, lehenbiziko aldia Orbañano zentzuten duguna, ze patxararekin nola ezagutu duen dagoeneko, batak bestea eta besteak bat. Oantxe, esango izut, ezagutza horren ondorioa. Palmarezean 11 aldiz jokatu hemen, Hondarribiak 5 irabazi ditu. 2010, 15, 16, 21 eta 22. Urdaibaik 2, 2018 eta 2023. Eta garaipen banarekin, Kaiku Orio Zirbena eta Donostiarra. Eta Espainiako txapelketa bat ere bai, Mikel. Eta errekorra Hondarribiarena da. Barkatu, Castrorena, hori 2010, eta gaur Hondarribian badira 3 arraunlari, kuadrilla hortan zirenak. Fernando Ruiz, Etxebeste, eta Adrian. 3, bai, goitzean erreparatu. Bai. Bi gainera herriko semeak. Bai, jauna. Getariak eusten dio Hondarribiari. Hondarro eta Lekitxarraren artean uste dut gaur ere burroka latza izango dugula. Oazen, Orbañanoz jaunaren bila. Estropa buru gaituk, 2 segundu. Bigarren nahi, gozen horrekin. Informazioa, bere patroiari. Mira, plano, Mikel, ikiragarri guztatzen. Aurre ikusten bai, nola ikusten dan, askotan, olatu txikiarekin zanbulu aldiak, etenga, nola ateratzen dituen, hor batez ere, prankaldeko abek, milarez eta abek, aurretik nola ateratzen. Abiadura kentzen dio, ontziari.
Bueno, Hondarribia eta Getaria tartea zabaltzen. Ondarroa eta Lekitzarra 5 segunduko galerarekin. Millares ez, Miralles. Millares. Beste bada. Ibilaldi haudiko Galiziarra orain Orion bizi dena. Anuna Seixagirre. Minuto ardilla baliza. Bagea. Ze patxararekin, begiratu. Eskuratarra honean, begiratu, erlojuarita. Goazen berriz Hondarribiaren entrenatzailearen gana. Joseba, eskatzeitzik bukatzea, rebotatu gabe. Haupa, Denek, Miguel, ez rebotatzeko. Bukatzeko, Izaila da ordea, itxasoaren aurka. Itxasoak berak ateratzen baitu arraunaria. Begira, Getaria oso zabaletik dator. Trabestu, epa! Nola atera behar izan duen. Kontuzo. Bai. 5 eta 16 Hondarribiari hartutakoa, Getariari 5 eta 17, Ondarroak 5 eta 20, Lekitzarrak 5 eta 22. Hondarribia, Getaria eta Ondarroa, Kabo eta Kaikuren denborak hobetuz, Lekitzarra ordea ez. Maixuki ikerretxabe, Getariako aurrekalaria, basi joan estri horrela, tak! Patxera handiarekin nola atera den, ikeragarri gustatu zen. Hor aurrekalariak askatasun hori behar du, Ibon. Patoriak esango dio, bai, baina zeinek ikusten du hor, bertan berak. Begira nola atera den, ziago batik Getaria. Aigean atera da, bai. Aigean atera da. Beitu nahi! Arnasa berdia pulsata! Eta jatzen nahi! Nase Izagirre, Patroien zelkapenean, goi-goian dago, 83 punturekin, Aranberrik, 80 ditu, eta Bermeoko Patroiaren atzetik, Larrinaga Orion, 79rekin, 3. zelkapenean. Zenbat gustatu zeidan, beitu nahi hori. Hori izaten duenean patroi batek, zer transmititzen du, konfidantza. Nortasuna eta... Motelea, nik eramango zaituztet, garaipenera. Segundoan, laudak etxanda ikusi behar dugu ganera. Begira, Lekitzarrak. Lekitzarrak poparian, ezagutzen ditu. Bai, begira, hortxe. Hondarribiaren parera, Ondarroa gaindituta. Ezagutzen ditugu Lekitzarra. Begira, Hondarribia orain estriborrera joan eta Ondarroaren kalean. Etzait iruditzen genero zelaiak erra horretan sartuko denik. Ondarroare hortxe da, Lekitzarra atzetik aurrera. Begiak faltago zaizkigu, txanda oporretzen. 3 segundoan lau ontziak. Eta atzetik aurrera Ondarroa pera ere, bai. Bai. Begira, Lekitzarra, Ondarroa eta Hondarribia. Hortxe elkarren gainean. Bai, eta beste dato bat. Kabo, aurreko txandako garailea eta Kaiku, Ondarroa eta Lekitzarrak baino segundu bat gehiago erabiltzen ari ziren estropada puntu honetan. Hondarribiak erantzun dio Getariari. Bai, kontua da Hondarribia 4. kalera etorri dela, eta orain lehen Jimenok bezala, Miguel, estriborrera etorri eta zuzendu egin beharko du, Esperantza dute Getariarrek ontzia eta baita ere ilusioa orain estropada hau ondo borobiltzeko. Astrordialezen Kantabrian CaixaBank banderaren 12. edizioa dugu jokoan. Gero gogoratu Orezko txandan, zailkapen nagusiko 4 indartsuenak izango ditugula. Lehenkaletik Orio, 2. Donostiarra, 3. Zierbena, 4. Urdaibai lidera. Segundu batean dira, Getaria, Lekitzarra eta Hondarribia. Begira treneru zuri hori. Hori atzetik aurrera, buruaren bila doa. Bai. Olatu horrek emango dio. Arrapatu du Getaria. Ez du utzi olatu hori, Erne Saguari. Buka! Zoragarria. Hau da kirola. Zoragarria jaun Andreok ikuskizuna. Ondarroa bera ere hortxe baita. Laura. Nari Izagirre, Karen Leti bera, Zanaz. Guazen Mikel Orbañano zentzutera. Hoi momentu hona etorriko zaigu Joseba, hori Bueno. Pazientziak.
Ba, esan dionerako, badaki zer inor bai. baino beto. Bai. Lekitxarra buruan une batez. Getaria segundu batera. Hondarribia bira, Ondarroa irura, eta gero, Kabo, hipotetikoki hemen kokatuko bagenuke, 5 segundora eta Kaiku ere bai. Horrek esan nahi du, lehen txandako bi horiek ere ibili direla. Horitxe, ibili direla. Baldintzak ere segurazki hobeak, Bai, hori Korronteak da. indarra hartuko duelako. Mikelea Getaria orain, aurretik ibili da, 3 segundorekin, orain 3 atzetik, ea esperantzak nola kudeatzen duen. Baina ari gara ikusten lehenbiziko kale honetatik, hemen barrurantz asko sufritzen dela. Bai. Lekitxarrak 2 segundu, Hondarribiri. Oso azkar sartuko dira Ziabogara, Bai, gainean dituzte, 80 metro. eutxe egin behar aurrekalariek, Haizeak orain ez du indarrik. Bat ere, kandelarik eluko itzalduko. Lekitxarra aurretik. Uruztiza, bai, eta trabestuta ongi. Balekoa, undikolak, bai. Hondarribi bigarren, Getariak ere bai, Txabe. hirugarren Getaria. Egira Ondarroaren Ziaboga, eta Ondarribia pasa egin da, Mikel. Bai. Ondarribia, bai. 10 eta 20 Lekitxarrarentzat. Hondarribiak 10 eta 22, Getariak 10 eta 23, Ondarroak 10 eta 24, aurreko txandan Kabok 10 eta 25. Lekitxarrak orain brankaz, 2 segundu Hondarribiari, 3 Getariari, Laura Ondarrutarra. Gozatzen ari naiz, Ibon. Bai ni ere. Ze txanda bolita. Bai ni ere. Esango bano, olimpiarrekoen enbidiari gabe ari naizela, hau, jarraitzen, enitzateko objektibo izango eta geurea dugulako. Bueno, olimpiareran gauza ederrak ikusi ditugu, baina hemen ere bai, Hemen ere bai. Egin Euskal Kirolen aldeko apustua ikusentzuleo. Munduari begira, begiak beti zabalik, Hori da. baina hemen badugu sorte ona eta geurea guk babestu behar dugu. Erabili gorputza, garo. Beso indarra bukatu egiten da. 2-3 segundu, Lekitxarrak Hondarribiari. Getaria eta Ondarra hortxe burrukan, eta begira. Orain brankaz, Kabo 8 legoke, Kaiku 9. Lekitxarra atzetik ibili da. 4 segundu atzetik ibili da. Lau, Ziabogan 6 atzetik. Gehiago zango dizu. Lehen Ziabogan Hondarribiak aurretik egin du 5 eta 16, Lekitxarrak 5 eta 22. Esan, Ibon. Nioen, hau askotan azpimarratu dugu. Poparean lan ona egiteak, badu balio orantzi bat, brankaz egitean ez duenak. Abiadura ematen dio, treniruari poza ematen dio, eta gehiago zango dizu. Esango nuke, gorputzare gutxiago kastigatzen du. Bai, uretan arraun errazago pasatzen da, arnaz pixkat hartzeko ere, claro, olatuak zukutu egin behar dira eta jo egin behar zaio, baina beste pos bat ematen du, beste konfiantza bat ematen. Konfiantza horrekin begira nola ari den orain Lekitxarra. Hondarribiari 3, gero Getaria eta Ondarro. Horren kaleak ere lagunduko dio, kanporantz, lehenbiziko Ziabogan zenbat galduko Lekitxarrak, Hondarribiarekin pentsa. Bai, 6 ia 7. Acabo ya, Benito. Guazen berriro, Mikel Orbañano zen aukuiek agindoiek entzutera. Vete, Frank, sigue. Ondo hua direktuen dezoa, primeran, eharki, segi gure kaletik, eharki. Oze, animatu banaka, oze, hori da. Zeinen lasai, Bai, Ondoa txaratzu. Kel, beste hitz bat ere bai. Aspaldi entzun gabea, abanikoa arrauna izaten denean, da? Guretan arrauna atera ondoren, saiatu gainean, haize pixka ematen, Ez presakatzen arraunketa. Venga, 2 minutos el Ziaboga. Vamos más rápido que ellos, Hay que obligar a acabar un golpe. Vamos a más. Ondarro sufritzen orain, Bai? 6 segunduko galera. Lehen ere gertatu zaie, antzeko zerbait, han kanpoan. Bai, baina gero ondo etorri dira.
Lekitxarrak eutxi egin dio, estropadaren buruari, orain gainera, auspotuta, badakite poparean, lehen oso ondo etorri direla eta saiatuko dira hori errepikatzen. Lekitxarra 8. sailkapenean, bere bertsio honena, eta hau, grabatu egongo da, bere bertsio honena, 2. txandan, aurreko muturrean, ibiltzeko bezala bagenekien. Gaur, hau aria demostratzen. Eta topikotik aratago, itxasuan ematen du bere honen, alde honen. Gogoratu, txapelketan zer egin zuen, kontxan, demoralde hasiera. Kontrario txarra du, hor txondoan. Hondarribia 2 segundora jarri zaio. Bai. Norbainan, bertizekin. Antxe hau zenin ongi nabigatzen ari. Begira lehenengo aldiz, Cabo da Cruz eta Ondarroa parekatuta izango genituzke. Lehen txandako garailea eta orain 2. txandako laugarren. Iker Orbañano zen beste agindu bat orain. Nos hemos metido, nos hemos metido. 20 segundos Lekeitiokin, 20 segundos Lekeitiokin. Ahí va. Kio largo batekin dira zeu. Hau paietua. Jose. Iruditzen zait, Hondarribia Mikel 2. txandan ikustera gaude ditutak, baina baduela meritua egiten ari dena, alegia. Behar bada beste aurreikuspen batzuk, izango zituen talde honek 2. txanda erorikako txartean, eta borrokan. Bai. Hor bada potentziala, tekla joarte. Egi ekipo ez dugateate. Hogei balizako, gai ba! Bueno, hortxe dira. 80 metro bentxe, 11 bateko errentarekin Lekitxarra zabaldu egin du. Errenta hori luze honetan, Bat eta 60, Hondarribiari, orain 3. Guztiza pres. Zabaletik etorri da, baina gurutzatuta, azkarra aterako da. Getaria lehen oso ondo atera da, Getaria ere hortxe da, Getaria ez da urruti. Lekitxarrak 16-0-0, Hondarribiak 16-0-3, Getariak 16-0-5, eta Ondarroak 16-10. Hau da, Kabok aurreko txandan markatu duen denbora. Lekitxarra oso azkarra atera da. Lekitxarrak orain, Zabal sartu. Getaria eta Hondarribiari 4 segundo, Ondarroari 10, azken luzean sartuta. Eta begira, Miguel, espaitut kasualitatean sinisten. Berriro ere Getariak zeinen azkarra atera den ziabotatik, Lura jarri gaitu. Hori osertzen. Zertz beti bezala, bere patroiarekin. Fusioa, hor bai dagoela fusioa. Bos segundo. Gora doa Lekitxarra. Getaria eta Hondarribiri 5, Ondarroa 12. Une honetan Ondarroa Kaboren atzetik eta Kaikuren denboratan. Begira denak nola datu zen, GPS horrek zera ematen du, Portugaleteko Ibai parekoa, urak ora denean, denak erdia bilatuz. Bueno, Lekitxarrak eusten dio, Getariak 2. luzean zati honetan ikaragarrizko lan egin du. Bueno, gero kalearen nolabaiteko askatasuna izango du, Unasek baborrera jotzeko. Jokoz kanpo geratu den bakarra, Ondarroa da. Txanderia bazeko borrokan. Ondarroa lanak izango ditu, Kaiku eta Kaboren denborak hobetzeko. Hori izan behar da Ondarrutarren helburu hori. Jokin Urizar, Portu eta Lantzegia, Elorri eta Zubi aurre, eta osatzen da. Buka batera! Nola gozatzen duen xaguak horrelako baldintzetan. Posa transmititzen du, alaitasuna. Hemen, Amonarritz eta bere butila. Diferentzia orain, 5 segundo Hondarribiari, 6 Getariari, Ondarroa atzean. 38 pala hartu izkiot Hondarribiari. Bekarraunketa sentatu guztuen zaio, nire ustez Lekitxarrari bat. Bi, hor jarri zaio, 36 paladan, zuloan. Eta sufritzen ari da Getaria, Momentu klabia. Hori ze. Badaki berak.
Mateo, buka! Buka, equipo! Segi amaitzen! Bukatzen etorriak. Hori da. Laura Hondarribi! Handi 5 metro asko, baina Lekitxarrentzat Hondarribiren aurretik ibiltzea asko da. Bai, alda ibirarentzat ere, Mikel? Izango ez da ba. Lekitxarrak eta Hondarribiak hortxe dute burruka, bien artean dago, Getaria 8, Ondarroa 15. Ondarroa Kaiku eta Kabo baino 2 segundu gehiago erabiltzen, hor 2 puntu eder baditu jokoan, Antiguako amak. Aurreko txandan, izango goan Kabok eta Kaikuk nola bukatu duten. Azkeneko minutuan erabat aborra. 46 egunen atera dizkio Kabo Kaikuri. Segi! Hor baina nozen beste mezu bat. Hori ez, horrek nierriko eta hor noara espatzeiten. Hoi da. Askatasuna eman dira. Nola, oso ona, horrek igerriko dio. Claro, zer esan behar dio. Hori da. Ba, Hondarribia 4 segundora da, Getaria urrutiago 9. Eutxiko dio Lekitxarrak. Bai, ala ematen du. Beste bat. Bai. Lekitxarrak orain egin duena pitin bat estriborrera egia. Bai, baborrera ez bintzat, lehen Kaikuk eta Kabo bezala. Ez. Bukaeran egiten espadu, haiek azken metrota, baina orain olatua, pixka bat lehorraldera bezala datorra maiera honetan, bai. 3 segundo Hondarribia hurbildu eginda, baina oso metro gutxi falta dira, 80. Argi, beira. Bai, bizkor dator Hondarribia. Olatu hartu du Hondarribiak eta zuluan Lekitxarrak. Asko arrimatuko zaio, 3 segundo, Lekitxarrek eutxiko diote. Lekeitio, bai Hondarribia. Lekitxarrak 21-0, Hondarribiak 21-0. Hemen da Getaria. Bai Getaria, 21 eta 11 Kaboren aurretik. Ondarroa 6. tokira doa Kaikuren atzetik. Erreferentzia beraz, favoritoentzat, Lekitxarrak markatutako denbora, 21-0. Iragarkiak eta berehala, ohorezko txanda, Castro Urdialesetik, Kantabrian, CaixaBank bandera dugu jokoan. Hemen zelkapena momentuz bandera irabazteko, Lekitxarren denbora hoitu behar da, 21-0-0-8, aurrerarit. Gurekin dugu beraien patroia Iñaki Goikoetxea xagua, zorionak. Iñaki, komenta eidazu, ez eidazu? Ze gertatu da lehen luzetikan, bigarrenera inbesteko alde izateko? Ba, ez da, lehenengo luzian, aurreko zapatun bepasleakun apurtxu bat, moteltxu ero, besti baina atzeratxu urten, gaur hori ukidu buruan, domekak amodun ondo urtetia, ez dut uste asko zatzero urten gaina beste, Getari eta Ondarruaz, igual Hondarribiaz bai, da gero, ziagogi da gero, oso guztora torri gara popadan, guztot aurratu zela estropada buru hartu dugu, da gero horrek emototzun injarro horreaz, irugarren luze oso nahi doula usteot, eta askanetan hori zen, ondo hasi dugu laugarren luzia, baina nik ustetanak emonda behia Hondarribi nahiko urreatu jaku, egila da lautik biratzi baloratuaz aukera gehiagoki da bela torteko, baina askanian gure alde jauzi da eta oso posik. Topiko izan hori da, itxasoan ongi moldetzen dela Lekitxarra, baina begira, Lekeition bertan etxean ongi, gaur ongi, zer suposatzen du Hondarribi baten aurretik eratzea ere? Tandan urrun onda kaletik eta hori, baina gutzako kristona da. Gu helburuk du bateri irabaztia, bateri biri bado beto, eta hiru asko beto, eta hori sinistu dugu eta hola lortu dugu. Orain disfrutatzen Iñaki, zorionak. Ez du denpora askori, pixarku azpentzabiko da, baina bai, eskerrik asko. Lekitxarrak, posik,
Ea orain, hor eskotxandan lehen kaletik Orillo, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Bermeo, Urdaibai. Guazen eskifaiekin, Ibon. Bueno, ba hemen Orillo, baborra lehen kaletik. dagoenek Oriozaleek buruz dakitena, ia alda Etxeberria Urresti izal baino izarralderra tarruti, eta, bueno, ba estriborrean, gaur Adurtapia, estribor espaldan, eta oian gozategi, laugarren tosta estriborrean, gainerakoak, bakoitza bere tostetan, edo azken aldian ikusten ari garen, bueno, lantokitan, denak ere. Hemen Donostiarra. Bueno, Donostiarran aldaketa bakarra, igandean lekeiton hain estropada ona egin zuen eskifaiarekin alderatuta. Asier Bermejo laugarren tosta baborrean, Iker Izmendi lehorrean. Zetentxio arpegi, Mikel? Bai, Xilik, denak ere. ari dira kokatzen. Gorputz hori badakite, zer pasara. Hemen Zierbena. Bueno, Abel Vicente, bosgarren tosta estriborrean jarri duela. Bi bandetatik jartzen du tarteka Kantabriarra. Eta gainerakoan, bueno, dugu eskifai oso esango, Eladio aurrean, gaur Manuel Angel Gondar, estriborranketik, horre, bueno, tarteka Kaneda ere... Anteparari, Urdaxi eman dio. Urdaxi jai eman dio, segurazko bihar ikusiko dugu. Hemen Bermeotarrak. Bueno, hemen ikusten ari naiz, Kaion, hanketik, Bidal, hirugarrenean, Calleja berriro espaldatik nola etorri den zerara, estriborrankara, eta pixkanaka, estropada aurrera doan enean, argituko dugu. Eta aurrean, hiru geratzen zaizkit ikusteko, Mikel? Bai, betxe. Espaldako biak eta bosgarrena, bagorra. Eta bero izango da noski? Bai, eta bero, bosgarrenetik Untzaga. Eta estribor espaldan? Osea, Galiziarra, Bernardez. Ara hori jotarre badute zerbait. Boa babor. Boa. Aurrea pizkat, Baborrak. Bi bitartean notizia bat Galiziatik. Aresek beste estropada tirabazi du. Gaur Ogroben jokatu dute. Eta Aresek bat izan ezik denak irabazi ditu. Eta irabazi etzuen horretan 10 segunduko zigorra izan zuen erlojupekoan estatxa sartzeagatik. Orain 83 puntu ditu Ogroben irabazi eta gero. Bigarren txapela da 85 ditu Aresek. Bigarren 84ekin txapela eta tiran hirugarren 82ekin. Burruka hori ere zabali dago. Argi dagoena Ares playoffean izango dela, apunta dezatela, bai San Juanek eta baita San Pedrok ere, hor dagoela, eta burruka latza izango dugu. Arkote edo Santurtzi edo Lapurdi edo... Bai, hemengo bigarrena KL Ligakoa eta Galiziako bigarrena oraindik zabali daude burruka horiek. Orentxe bandera zuria. Bai, semaforoa, dantzan, gorri, berdea! Bueno. Urdai begiztu, kalerik honen ateratzeko, Eta nola erantzuten duen. Mikel Inigo Larrena ikusi dugu lehen, Oriotarren patroian. Bueno, kaskarra pasadu, osasun arazoak izan ditu. Hor, nobea digintzaio, giltzurrun inguruan, gerra pixka bat eman dio, baina hortxe. Zorionez, atzeko txopan ikusten du. Bermetarri buruz esan behar da oso ohikoa bihurtzen ari dela demoraldi honetan, Ababorreko hirugarren tostan, baina zek astebururo estropada bat egiten du, eta besterako Bidal jartzen du. Bostetik eta hirugarren gora jartzen du, konfiantza handia ematen dio Galiziarroni entrenatzaileak Iker Zabalak. Eta bestea Mikel, pasaden urtean ikusten ez genuena, Goikoetxea, Iñaki, eta bero, bosgarrenean. Bai. Bueno, Urdaibai, bai, buruan jokatu da. Zeratzeko kale txarra dala, baina... Hondarribia hortik ondo hasi da, eta Hondarribia baino 2 segundu bizkorrago Bermeo. Eta hori alderantziz, Hondarribiaren demoratan. Zierbena eraman du pixka bat. Begira, Zierbena, bere kalearen mugan. Bueno, Urdaibai marka bai, marka ez, horrekin ari gara, hobetuko ote du 13 garaipeneko kopuru hori eta barra, bestetik, beste leia bat ere, ekarri digu denboraldi honek. Zein izango da, Gipuzkoako traineroen artean indartsuena ligan. Gipuzkoako txapelketan Hondarribia nagusitu zen, baina ligan
urruka dago, oso bi puntotan daude. Bi puntuan Orio Donostiarra eta Donostiarrak, 90 eta bi gutxiago berde. Iruditzen zait, Gipuzkoako txapelketa ekainaren hasieran, pentsa jokatu zen lehenbiziko igandean Hondarribian bertan, eta orduan tartea zegoela Hondarribia eta Donostiarra eta Orioren artean. Hor kontuak berdindu egin dira nabarmen. Orio liga hasieratik oso egonkor ikusten dugu, diztira puntu handi batzurekin, eta nabarmen beti gura etorri dena azkeneko bi asteetan esango nuke. Makazagaren taldea, Donostiarra. Begira, orantxe bertan Donostiarra estropadaren buruan. Konparaketa zer den, estropada puntu hontan, bigarren txandan Garaile izandako Lekitzarra 8 segunduko atzerapenarekin ibili da. Konparaketa eginda Donostiarrarekin, Donostiarra ere ari da ba, ate joka. Ate joka, bandera nahi dut, ornabil. Eta nire honek izan nuen, gula bizpairu aste, idipena bagenuela, estropada osatu ezinik. Erritmo berean 20 minutu egin ezinik. Iruditzen zegula, azkeneko asteetan ikusi dugu, hasi eta buka, estropada borobilak eta sendoak egiten. Urdaibaik behar bada, unerik txarrena hause du, kale horrek. Leibar, boskarrenean, Miguel. Bai. Horrentxe, arraunlaria goi begira eta patroiak entzuten ditugu eta bien bitartean arraunlariak zer egin behar dortxe jarri eta konparaketa igual gogorra izango da, baina iria bezala eman eta eman isili-isili. Hori da. Ondoko ari erreparatu eta Borja Gomez txopan makurtuta. Donostiarra, Urdaibai eta Zierbena segundo bakar batean Orio bira. Orio eta Zierbena kalez kanpo. Metro gehiago egin beharko dituzte, orain, trabestuta ere sartuko dira, ziago gara. Hor begiratu dio altxerrik balizari. Eta maosterdi Orio, ea Donostiarra. Orio, Hondarribia baino segundu pare bat bizkorrago, Hogeita maoz bala, Donostiarra hogeita maoz bala, ongi bukatuz, begira, horrezta presari gantzematen. Bueno, Zierbena ere azaldu da orain, gida batea. Eladio Castroko semea, ez da, Miguel? Bai. Txirrindulari izanakoa. Begira, nola, hori oso zabaletik metro gehiago baina, trabe sartuko da, Zierben ere sartu dela dagoeneko bere kalean. Ja, ba. Hiru oso parekatuta doaz, hauxe da irudia. Hori jok jin bat atzera. Ja, itzailu, Eladio eta azkarate. Ez dira sartu bezala aterako. Bostero bederatzi. Aguantatzeko agindua, Arkaiziak. Irura parean, da hori ere hortxe da, Bueno, bostero bederatzi. Donostiarrarentzat, baita Zierbenarentzat ere, Urdaibairi 5 eta 10. Hartu dizkiote, hori 5 eta 13. Laurak, aurreko txandakoak baino bizkorrago. Orain, 4 segunduko atzerapena, hori jotarrek, hor da San Nikolas ontzia. Donostiarra eta Zierbena, ranka aurretik sartu nahian, eta Urdaibai lidera sendo euste. Hau da, saio hau, Ben, orain kontuak aldatuko dira, Ea popareko lanean. Txia gogortuta ekarri. Hortxe dira irura. Gogor. Bate balantzari gabe, Urdaibai 2 segundo galduta, Aurreneko aldiz. Eta branka... Anolatua. Esatea nahikoa. Luzea zoragarri izango da, hori gorka zan. Eta hartu du, olatua, Argi Mikel, Zierbena eta Donostia bagorraren bila eta Laister bere kalea utziko du. Baina, begira, kanpo kaldetik Zierbena. Egon, palea, hortartean, Zierbena eta Donostiaren artean argi,
orain Donostiarrak zuzendu beharra dauka. Norabide aldatu beharra dauka, Arkaiz Diezek. Ze polita lehia. Hori jo 4 segunduko atzerapenarekin. Hala ere, horrezko txandako laurak beste guztiak baino bizkorrago. Desente bizkorrago. Olatu hartu du Urdaibaik. Helikopterotik, bai begira, Orain txartu du, Ederra doa lehia. Ederra. Zeten txio, Bai. Alan berrik berak, Begira guain Zierbena, 2 segundu atzerago. Bueno, Orio dagoeneko 6 galduta, Ja, bai. Zango nuke, Aurreko borrokatik, kanpo geratu dela. Zazpi ere bai orain. Hala ere, estropada puntu hontan urrengoak Getaria, eta Hondarribia hor, Koska ikusten da. 6-6 segundu bizkorrago doa hori jo. Mira, Urdaibaik. Bai, oraintxe, argi, biatzetik, ea Urdaibairen olatu hau. Bai, hori olatu da. Bai, Zuritasun hori olatu ia da. aurretik. Bai, hirugarrena, aurretik, hause du olatu, Hause du olatu Urdaibaik. Lekitxarrak hartu du olakoa. Bai. Txanda. Eta euren burua atzean ikustetik, aurretik ikustera. Ontzi bat aurretik. Eta konfiantza hori, Bai. Bueno, luze honek oraindik ekarriko dizkigu, beste olatu ederrak eta gora berak agian, 260 metro. Baina... Donostiarrak lehen bere kalearen estriborra bilatu beharko du, ea nola moldatzen den orain. Arkaitz. Begira Donostiarra segundu batera hurbildu. Ea gero, balizaren bila joateko. Urdaibai eta Donostiarra parean Zierbena 3. Atzetik hori jo. Minuto balizarako. Donostiarra estropada buruan berriro ere, atzetik ibili ostean. Eta Zierbena ere atzeratuago ibili da. 4 segunduko galerarekin, orain 3, 4. Estropada ederra ikusko dugu Oregon. Begia, falta zaizkin. Bai. Denak jarraituko nituzke gustura. Beste olatua Bermeok, Donostiarra eta Bermeo beste txispa batekin, freskotasuna badute, lan erditan. Abisu hartza liuzi. Abisu eman dio, bai. Azkarate pronto. Sartzen. Aurreti Bermeo. Bermeo aurreti. Oso trabestuta. Oso ongi Donostiarra ere. 10-0-2 Urdaibaik. Donostiarrak 10-0-5. Eta Zierbenak 10-0-8. Oriok 10-11. Lekitxarra izango litzateke gero 5 garen, 10-20 denboraren. Begira zer egin dion Ziabogan Bermeok Donostiari, Mikel. Aio. Ziabogan. Nire ustez, trabeskatuago sartzen du ontzia, Gorkaran berrik, eta abiadura, gero estriborrean banda oso indartsua du, eta abiadura gutxiago galtzen du maniobra. Hor bistakoa izan da, nola Ziabogatik irteeran, 15 segundoan, 3 segundu atera dizki. Normalean izaten da, ontziak eratzen delako. Zierbena utzi dute, hauek lehiaz kanpo nire ustez. Begira, Zierbena eta Orioren artean 3 segundu bakarri daude orain. Hurbilago du atzetik Oriok, aurreko trainerua baino Zierbenak, une honetan. Orio eta Lekitxarraren artean 10 segundu Orien alde. Laugarren postua ematen du seguru xamar badutela. Eta Urdaibai ez beste taldeak, beste 3 kalez kanpo. Eta diot Oriorentzat garrantzitsua dela hau, bihar etxeko estropada izanik, orezko txandan aritzeko aukera, hortxe dagoela. Bai, eta bueno, Oriorentzat albiste txarra Donostiarrak 2 puntu gora egingo lukela, baina Hondarribiarekin 2 irabaziko lituzkela, une honetan. Donostiarra oraindikan biziri dago, Urdaiberi hortzak erakusteko. Zierbena urrutitxo 2 traineru
atzerapen desentea da hori, eta gero horitu. Donostiarrentzat txarrena orain kontrarioa. Baina 12. minutuan eta hor, Urdaibairen gandik 3 segundo. Eta hori liga hasieran ez genuen Donostiarra. Ez. Oen Donostiarrentzat erronka da luze honetan ez galtzera, edo gehienez segundutxoren bat edo galtzea. Pentsa, Mikel, 12. minutuan 3 segundo atzetik, hemen txekaldu dituenak. Horrela aterako balira 2. bizi-bizirik legoke, banderako lehia hori. Koparean oso ondo etorri baita. Eta lantzalaria patroia, bete-betekoa, arkaizkiaz. Zierbena atzeratuta, gogoratu bigarrena dela, Galipoen ontzia, sailkapen nagusia. Donostiarra, orentxe, 37 pala, Urdaibai. Luze honetan, Ziaboga burutu dutenetik, parekatuta datoz. Bai Urdaibai eta baita Donostiarra. Ziabogan hartu du errentatxoa, Aranberriren talde. 36 pala terdi. Hori eraman du asko, Donostiarra bera ere kalez kanpo. Egon kortu eginda orain lehia, Donostiarrak segundutxo bat, une batez jan. Hau bizirik dago, Bi hiru. Hau ez da erabaki. Ez. Eta gutxia horik ere. Beste Donostiarra behira hor, guka oraindik eusten di. Nola baitere, haitzen direnean, tarteka azaltzen dute joera, Norbanen horzi entzun diogunez, errabotatu hori. Baina oraindik eusten diote. Calleja eta Kaion erritmoa markatuz gau. Zama balio duen orain, Ziabogan batek. Bandera herria. Ontzi hauen artean, goi mailako ontzi hauen artean. Abiadura berean doaz. Parean doaz. Aurrea eta aurrea dio, arkaitzek. Hori ere horari da, hortzak istutu eta 4. postuari eutxi egiten diote. Bueno, hori bigarren Ziabogan, Urdaibairekin 9 segunduko kalera zuen. Orain 11koa. Bai. Hori kontrarioak hor bigarren luzearen bigarren erdian. Hortxe 2 minutuan, hanka egin diote. Urtubia eta Luis González, erritmoa markatuz. Donostiarren torrekua ontzia. Siga remando, De aquí a Boya. Goita mazazpi bala terdi. Iepa, berroi bala. Amarreko egoki bat joko zuten, Bermeotarrek. 4 segundo orain Donostiarrari. Largo. Equipazo. Aurrea. Segi. Ikusten dena da, Mikel Zuritasuna treniruak ez direla geratzen. Segida nabigatzen. Hemen Bo Bizkaia. Azkarate prest. Begira, datua, lekitxarrak azken Ziabogan 16-0-0. Bikain. Oso kategoriko. Ateratzen orain. Donostiarra ere bai. Zabaletik, ateratzen, 3 segundu izango dira. Gehiago ez. Urdaibaik 15 eta 30. Parisaren gainera Zierbena. 15 eta 36. 5 segundu hartu dituzte horrepa meitik, Zierbenak 15 eta 40, Oriok 15 eta 46. 4 segundotan da Urdaibai eta Donostiarraren arteko koska, orain azken luzean sartuta, 3. Donostiarrak hartu du hor. Argi ba. Edo badu gogo aholatuak berriz Argi ba. Erne oso ondo aritu baita bigarren luzean Donostiarra. Bueno, orain kontua da bigarren luzean ez bezala, Donostiarrak eta Urdaibaik eta Donostiarrak askatasun gehiago dutela baborrera edo estriborrera jotzetik. 3-4, hortxe da, Bermeotarren errenta. Zierbena 9, Orio 14. Irura, ontzi bat baino ez dago, bien artean. Bai, ontzi bat baino ez dago.
Zierbena poliki-poliki segunduak galtzen ari da. 11. Egira, Miguel, Urdaibai, laugarren kalera. Orain arte ontzitanak laugarren kaletik Ziaboga hartu, eta ikusi dugu hirugarrenera etortzen. Laugarrenera. 5 segundo. 5 segundo. Zierbenari 13, ez bakarrik Donostiarrari, eta hori 17. Maniobran hori 15, orain 17. Zierbenari 9, orain 13. Begira, zuritasun hoi, olatu horiek, Orain nola bukatzen duten, pala sartu eta nola kartzen duten, hori du. Medina bera, Ritxil bera. Guk hemen erraz ikusten ditugu. Ze gai dagoen. Gure tosta hau. Bai, erosoa dago. Bai, oso erosoa. 5 segundo. 6. Bi traineru. Beste bandera bat, badoa, poliki-poliki, Bermeora bidea hartuta. Zenbaki arriskutsua da hori, 6 hori. Nola nahi ere Donostiarrena, Mikel. Txapelak entzekoa, Oso ondo ari dira. Eta esan dugu, Gipuzkoaren arteko lehian, Donostiarra nagusi da momentuz, eta sailkapen nagusian, 3. postuan kokatuko da. Hau du, Urdaibairen unea hause da. Bai. Minutu terdian 4 segundo, hause olatua, Olatuan izango da Urdaibai. Urdaibaik ez du bandera hau galduko. Oso gauza aldrebesa gertatu beharko ditzateke. 7 segundu eder. Hori. 500 metro falta dira, hor da Gorka Aranberri. Benetan harritu naiz ikusita laugarren kalera. Inork egin ez duena. Azkeneko luzean buelta hartu eta laugarren. Eta ongi ari zaio ateratzen. Nesketan arraun lagunakek egin du. Buelta. Bai jauna. Nesketan. Igual. Baina, orain Donostiarraren txanda. Baina, 6 segundura da, 370 metro bakarri falta. Margena handia baitu. Asko da. Zierbena 14, Orio 21 batera. Sailkapen nagusian gaur lekitxarra 5. kokatuko da, gaurko sailkapenean. Eta hemen egonkortu egin dira tarteak. 7 segundora orain, Urdaibaik Donostiarra urrutitxo utzi du, 6-7 bi traineru. Bi traineru aurretik 200 metro falta direnean, ez dute bandera oparituko. Ez da gutxia horik ere. 12. CaixaBank bandera Bermeotarrentzat izango da. Hondarribiak 5 ditu palmarezean, Bermeotarrek aurkoarekin 3. Begira Donostiarra nola datorren, estriborren erabat, 0 kalera. Erabat. Eusten Donostiarra, Mikel, 6 segundora. Besteren bat igual errekuperatuko du baita ere, zirte osart, zerbait egin behar duzu horrelako momentuan. Baina Bermeo aurretik da, Bermeo nagusi. Hor da, Pou Bizkaia, bai, 20-23. 2. Donostiarra, bai Donostiarra. 20-29, 6 segundora. 3. Zierbena. Bizitasunik gabe Zierbena azken txampa horretan. Bai Zierbena. Mazazpira. 20-40. Bai hori orain. 4. Orezko txandan eta baita ere gaurko selkapenean 20-45, 21 segundora. Bueno ba, 11. Jardunaldian 9. bandera Bermeotarrentzat. 11 jokatu eta 9 irabazi. Horrek zer dakar? Lidertza, errenta handiarekin. Gaur batez bi sartu dizkio Zierbenari. Orain zailkapenean, 13 puntuko diferentzia da. Iker Zabalak prestatutako kuadrilaren alde. Bueno, hauek Mikel lehengo lepoti burua, gaur ere albiste horixe, albiste baldin bada dagoeneko, Urdaibaik irabazi duela bere 9. Estututa, Donostiarrak. Lan eginda. Bai, estutu du, baina aurretik gaur ere.
eta gaina, nire ustez, irudipena emanez, gehiago ez dut behar izan balute, aterako luketela. Nire irudipena. Eta beste kontu bat ere bada, oso nabarmena. Bermiotarrentzat, aztakeri bat agien esango dute, batek esango dute, nola esateko hori, baina. Berdin da sekale suertatzen zaien, berdin da. Moldatu egiten dira. Azkeneko bi estropadetan inor nahi etzuena. Hori da, laugarrena. moldatu egiten dira. Gehiago dira, Mikel. Gehiago dira, Bai. eta ez dira kasualitatea. Bederatzigarren bandera 11. Hauena, lehen historikoa esan dugu Arraun Lagunak inguruan. Benetan, marka da, horrelako liga luze batean, 11 estropadaren ondoren, kaleetan dagoenarekin, egun txar, lehiakortasunak, edo lehiaketak dakarren tentsio horrekin, egun txarrik ez izatea. Hori da. Edo gaur bezala, kontrarioek, zierbenak 19:27 gintzuen marea ardian, kontrarioak ere, argi, ez dira, maila dute gaur Donostiarrak ere, zer erakutsi. Goiti daude, eta gaur ere, horixe adirazi da. Bai, eta gero errentak eta oso ondo kudeatzen dituzte, une batez metro batzutan atzetik edo geratzen badira, ez dira erotzen, segi, eta gero ondo kudeatzen dute. Kalea gaur ez da honena, bueno, txampatxo bajo, urbildu, mugitu, gestio hori, kudeaketa hori oso egokia egiten du. Eta hau ere askotan izan dugu, baina gainera beste faktore ezberdin bat, patroia. Hori argi eta garbi, nire ustez. Bai, hor dago, entenatzaileak eta patroia duten komunikazio hori. Ba, begira, gaurko lanak, 12 puntu jaso ditu Gorka Aranberrik, eta zelkapen nagusian, patroien zelkapenean, Gorka Aranberrik 102, Unea Seizagirrek 98. Begira, azkarate, eta berarekin, Eritz Hernandez aurrera. Alaxe da, normalean patroia Gorka Aranberri izaten dugu, gaurkoan ez, gaurkoan traineroren beste puntara joan gara Mikel Azkaraterekin izateko, Mikel, zorionak. Eskerrik asko. Ibonek aipatzen zigun, ziabogaren balioa banderak irabazterakoan, zuk ardura handia duzu, aurrekalaria izan da, gaurkoan nola aurkitu duzu? Zikina, korrontea bultza egiten aldizu hor sartzeakoan pala, esai dazu? Bueno, Castro beti izan da, ez? Estropara eremu komplikago bat. Baina, bueno, gaur bilatu dugu beste Castro diferente bat. Ez eguan betiko itxasu sartzen dana lehenko kaletik, babesa emoten damena. Eta, bueno, laugarren kali inok ez banai, baina beran momentu honape baukan. Jakin izan dugu aprobetxaten. Eta, bueno, asia bogetan, asko pentsa bai, bueno, aurten ondo gau izo ingoz, da ia segitzen dugu nalentzen. Oso ondo zabiltzate, beste bandera bat, behin da berrez aipatzen du Gorkak, talde honen goseak hor jarraitzen duela naiz eta irabazi, eta bueno, horren demonstrazioa da gaurko estropada ere. Hombre, hemen 10 hilabete otega entrenaten, ez? Eta 10 hilabete entrenaten oteko goseik espakazu hobeto txingatzi. Así que, hemen ekipun zorionez danoga gose askoaz, eta bueno, hemendik iraiak 15 arte olantxun segin gau. Baiz, badirudi, bueno, liga erabakita ez dago, baina abantaia handia baduzu, Mikel. Bai, abantaia bat bai, baina, bueno, ez dugu abantaia horreaz jokatuko. Estropada bako txine helburu irabazti xangora. Eta, bueno, abantaia hori birbaro egunen baten, eskertuko, baina, bueno, ez dugu jokatuko horreaz abantaiaz. Zoriona, Mikel. Eskerrik asko. Garaipen handia, azalpenak ere, argiak. Bai, esan du, betiko Castro ez dugula bilatu lehenbizio kaleak babesa dune eta bar, niri deigarria egintzait nola ia inorrez bezala, 3. ziaboga hartuta nola joan den 4. kalera. Urdaibaik, 20 eta 23. Hau da, gaurko garailaren kronoa. 2. Donostiarra, 3. Zierbena, 4. Orio eta zelkapen nagusian, Urdaibaik 129, Zierbenak 116, gero Donostiarra eta Orio, 5. Hondarribia, 6. Getaria. Jarraian Ondarroa, Lekitxarra, Kabo, Kaiku, San Pedro eta Bueu. Patroien zelkapenean Aranberrik 12 puntu gaur, Zelaiak 11, Toledori 10 eman dizkiote, Jimenori 9 bere herrian. Eta orain elastiko bereziarekin, Euskolabelen elastikoarekin Gorka Aranberri 102, CaixaBank saria dena berarentzat. Liderra, patroirik onena, dena eramango du Gorka Aranberri gaurko honetan. Eizagirre patroien zerkapenean 2, 88rekin, Larrinaga 3, 86rekin. Arrantza ona, gaur ere bermeotarrek, elastiko baten faltan 2, Ibon. Bai, gaur
Kompleto, menu osoa eramango dute, hemendik, ontzi horretatik. Bueno, sari banaketa horrela bizkorragoa izango da gainera. Ontzi bakarra urbilduko da. Gaur ere ez gabiltza, Arro. Bueno, norabideak prest baldin badaude, hori adierazi digute lankide banelinatik, errepasatu ingo ditugu. Biziko luzean, zierbena kaleari eutxiz. Donostiarra barkatu, bi patroiak metro bat gehiago ez dute egin. Gero, bigarrenean Donostiarra iruditu zeit, begira nola olatuarekin, olatuak hau zer eskatzen dion, hor martxein, gero zuzendu egin behar, hor da, eta gorkari beranduago, baina oso, begira, oso antzekoa, begira, ze esanguratxua. Maniobra ostean behartu egindu behar bada, Donostiarra. Begira, ze esanguratxua. Beratzi metro, kaleari utziz, metro gehiago gabe, hau. Zer egindu hemenon, begira nola etorri den ikusita korrienteak, lehenbizikotik laugarrenera sartzen zela, etorri da gero eramaten uste. Hori ez da kasualitatea, hori ez da kasualitatea. Hori aztertuta dago. Eta oso ezberdina izango da, deigarria nola laugarren luzean urdei baik, oso estu atera den bere kaleari eusteko. Oso gutxi mugitu da, hirugarren kalera pitin bat bukaera. Eta estriborrera bukatu dute. Lehenbiziko txandan, kabok edo kaikuk ez bezala. Baina metrotan, begira koska. Bai, metro. Hori gutxiago. Noski. Oso esanguratxua, Batiz ere hirugarreneko azuen espero urdaibek zer egin duen. Hala baita, deriba kalkulatzen, bide galtzerik ez egiteko, horrari eman, gero metro gehiago ez egiteko. Hor da, badoa Gorka Aranberri, agintarien ontzira, gaurko lanaren ordaina jasotzera. Malaukoa, Mikel, Kaion esan dugu, Portugues, Vidal, Unanue, Tabero, Untzaga, Azkarate eta Estriborra, Calleja Iglesias, Medina Kolunga Kentza, eta Manuel Bernardez. Hor da, Gorka Aranberri, CaixaBanken elastikoa, eskuan duela, gaur dena eramango du. CaixaBanken elastikoa, CaixaBanken bandera, eta Euskola Belen elastikoa, lidertza hori konfirmatzeko. Zoriontsu ikusten dugu, Gorka Aranberri. Beteta. Mikel, motila hau, historian geratuko da, oso polian, oraindik langan non daukan, numerotan eta. Eta gainera, garaipen gozea somatzen diogu. Nahiko esan du, Azkaratek, 10 hilabete, entramenduan jardun, eta gozerik ez pagenu, zer gineateke. Orain bandera, CaixaBank banderaren 12. edizioa irabazita. Xosak 3.125, 3.285. Hogeiren artean, 160 bat euro. Bueno, afari eder bat egitea badago, bakarrik joan ezkero. Segun, ze jatetxera zoazen. Hori da. Lagunarekin joan ezkero. Gorka Aranberri, parrasta da. Taldekidei, Tragotxkare bai, eta orain Juan Pedro Badiola jaunaren eskutik jasoko du bandera, hortxe da. Bandera dotorea, Bermeotarrentza! Zorionak, Bermeotarrei. Ari dira, izugarrizko demoraldia egiten. Dotore, ez ahaztu txapelketetan ere erakustaldiak emanda joan zela. Eta orain, irailerako hilabete bat falta da. Donostiako bandera izango da hor jokoan eta bien bitartean beste liga bat Sakura. Eta Castroren Bermeon etorkizunari buruz, eta zenbat hitz egin den orain araudi aldaketarekin, baina bek etorkizuna baino, orainean Mikel arreta osoa jarri eta zerrari egiten arrantzalearena. Bildu. Bildu eta bildu.
129 puntu ditu. Zierbenak 116. Zierbena lan handia egiten ari da, ez dezala pentsa, non da Zierbena? Zierbena bigarren. Amairu eta puntura. hirugarrena, bai, goikoa 13ra. Eta atzetik datorrena 15ra. Zorionak Bermeo. Hori da hori, momentu bikaina, zoragarria. Hirugarren eta Gipuzkoaren artean onena Donostiarra, 100 batekin. Horiok 89 laugarren, 5. Hondarribia, gero langa bat botako dugu, Ordaketaria 6. demoraldi bikaina egiten, eta gogoratu Bekaldean, Bueu azken tokian, San Pedro azken aurrekoa. Eta orain dida batean, azken minutu zoragarri hori, garaileen azken txampa bikaina. ¡Quietos! ¡Quietos! ¡Ay! ¡Mantén! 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 20 últimas, bandera. ¡Mantén! ¡Calma! ¡Calma! ¡Mantén! ¿Listos? ¡Contrario a los dientes! ¡Pensa! ¡Lastas! ¡Mira la pala! ¡Tas! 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 ¡Quietos! ¡Más! ¡Bien! ¡Quiero! ¡Lau! ¡Dos! ¡Seis! ¡Aún de cau! ¡De cau! ¡Vale! ¡La puta madre! ¡Seis! ¡Vale! ¡Qué bueno! Oso ona, benetan ona. Badakaia hor, Mikel, Bai. Bueno, Eritz, 20 segundu ditugu, agur esateko. Bueno, zer esan behar, betikoek irabazi dutela ligak, baina nabarmentzekoa ere ikusi ditugun estropadak, oso estuak, oso lehiatuak eta zinez interesgarriak eta beraz, bihar hori ora begira jarriko gera, bertan ere espero baitugu ikuskizuna ikusteagu porturuz goaz, hemen Castroko portu ederrera, bihar arte lankideok. Ederki, Ibon, bihar zure herrira goaz. Antxe, lasai etorri, ongi etorriak izango zarete, guztio. Ederki, estimatua dao. Bai, gustura joango gara. Amaikak eta laurdenetan antxe izango gara. Orio kanpina banderak, emakume eta gizonenak zuei eskaintzeko begira ze ikuspegi ederra. Erremate emateko gaurko manaldiari. Eskerrik asko, jaun Andreok, gora trainiru estropadak eta ondo bizi. Me forget, I wish I was another person, and we still try every night to go make sense of it, ghosts, and they steal ideas from your daughters, the one they won't forget. Sublime, I swear, naked or divine, and touched by them only forget. Full of love, someone lonely, waiting for a time at some place where